dakizuen bezala, EISA federazioekoek EISAren aldeko manifestazio bat antolatu dute gaur estatuko hiri askotan. Honen aurrean, Donostian kontra manifestazio bat antolatu dugu. EISA hilketa dela salatzeko. Hilketa ezin delako eskubide bat izan. EISA injustua da. Ez dago norbanako bat erailtzeko bide onargaririk. Beste espizietakoak izateagatik ezin ditugu objektu gisa tratatu. Ezin gara hauek hiltzen dibertitu. Izaki sentikor eta agentziadunak dira. Ez sufritzeko eta aske bizitzeko eskubide osoa dute. Guk bezala. Animalia zapaltzen dituztenak geroz eta urduriago daude. Geroz eta gehiago garenako. Eta geroz eta zailagoa izango dutelako. Manifestazio honetarako jarri ditugu kartelazko kentu dizkigute. Eta denetarik kentu gaituzte. Erasotzaileak, sektarioak, violentoak, diktadoreak, ekotalibanak, errespetu gabekoak. Eta azkenanetan, arrazoia dute. Ez dugulako haien hiltzeko eskubidea errespetatzen. Ez dugu animalien zapalkutza errespetatzen. Gutxinaka gutxinaka, praktika hauek, jendartean, legitimitatea galtzen ari dira. Geroz eta gehiago gara. Honekin bukatzera doaz. Bizitzeko